aficionado de Osasuna abandonó la calle. Todos se quedaron para recordar a los jugadores su enorme esfuerzo, para darle las gracias por habernos hecho soñar. Es la primera vez en una final he visto más a la afición del subcampeón que a la del propio campeón. Hortxe ikusi dugu harrera hori, ez da ze harrera egin ziren hemen ari ginen komentatzen, batzuk partidu ikusi zuten, besteak ez, beste batzuk ez, baina akaso futboletik haratago zijoan partidua zen, ez da? Lehengo eguneko agian politika, hoi baizala politika murgiltzea alde batetik Espainiko Real Madrid eta bestetik Nafarroa. Nafarroko erreinuko taldea, politika bai ez, Yago Arrasate forever, miren, bai, ez da? Ni ez naiz futbol zalea, nik ez duen partida ikusi, baina egia da, emozioak ukitzen dituela futbola, jendetza mugitzen duela, eta garaipenaren hain hurbil egotea horrelako talde txiki bat, galtzaileen alde egoteko joera dugunei ere, naiz eta futbola ez gustatu, ukitzen gaituela, eta bai, politia da. Zure taldeak galtzen duenean horrelako harrera bat egiteak asko esaten du herri bati buruz. Eta ni momentu horretan futbolzalea ez izanik ere, nire herriaz harro. Maider, hori ikusi genuen politika hitz egiten dugunean, ezaguna egin zen ere, finala Sevillan jokatu zen. Sevillan panel erraldoi batzuk agertu ziren besteak beste H Bildurenak, iskanbila ere egon zen, Mozu, Ikurrina, Euskal Nafarrikurra eta Bildurena, ez da? Bitu, horri buruz aurrekon diskutitu nuen beste bi lagunekin futbola politika da, edo futbolaren bidez politika egiten da, hori hitz egiten nahi nintzen ekinerekin eta erabat ados nago. Mourinho Real Madrideko entrenatzaile izan zanean, independentismo katalana hasi gintzen. Osa, benetan, bata bestearen korrelazionala izan zen, eta atzo ere adibidez, Enrique Maia Iruñako alkateak ere egin zituen adierazpenak erabat, esango du, Nafarre reinu hortatik, osea, UPN-eren lerroa erabat zeharkatuta zegoenez, esatezun Nafarrok batzen gaituena Osasuna eta San Ferminak dira, eta, Osasuna orain, ez? Oin dala urte batzuk, ustelkeria, dala bigarren mailan, dala ezagezer, Osasuna orain finalera heldu dela, eta precisamente Yago Arrasatek, eta nik uste berak beste era batera ez, komunitatearen aipatzen zuen, eta esatezun eskertzen zula asko, berriz ere Osasunaren bueltan komunitate indartsu bat sortzearen garrantzia. Baina, galdetu diazunera, etorrita, ikusita hori guztia politika egiteko forma bat dela, iruditeriak sortzekoa, jendearen artean diskursoa sortzekoa, nik ulertzen dut perfectamente, ez dut konpartitzen, ulertzen dut perfectamente EH Bilduk panel bat jartzea Sevillan. Politika egiten ari da. Beste alderdi etzaio okurritu eta haiek hor daude eta gaina ikusietak ez du Joseba Asiron alkategaia egon da azte guztiak kriston brasa ematen, Oskar Matute maleta prestatzen atletikekoa kamesetarekin, baina Osasuta ez, txiportan jarri dira. Eta nire lagunek esaten zuten, baina nola posible EH Bildu bezalako talde batek erregaren kopa, gaina ez da liga da erregaren kopa, eta horri inbertitzea, eta ze mezu ematen ari zean, ze mezu kontraesankorri izan daitekeen panela hor jartzea. Naiz eta gero zensuratu dizuten, ezakizer, hor beste talka bat sortzen da, zuk probetxu atera aldiozuna, baina zertarako sartu hortan ez. Eta nik esate, pues egia da, zertako, ez? Osea, nien hau errepresentatzen horrelako partido baten bere publizitatea jartzen dune alderdi batek, ez? Baina ulertzen dut horregotearen arrazoia eta horregotearen garrantzia. Ulertu behar dugu futbola ere badala, politikaren beste adierazpen bat. Komunikatiboki hori sare sozialetan esan zen, ez da, konpartitu edo ez, zaila dalako egia da konpartitzearena, baina lehenengo gola,
aietxek sartu zutela esan zuten behin eta berri sare sozialetan. Eta nola sufritu genuen aroa, lehenengo 2 minutu horietan, eta orain zer datoz, zer epatu duzu lehen, orain hogeita? Lehenengoa, ai ama, orain 21 gol sartuko dizkigu, eta hor pixkan baina, eta ez naiz berezik futbol zelea, baina egia da, osasuna, beti osasuna. Ba hemen lerroburu batzuk ateratzekotan, bat, galtzaile nagusitako bat erregionalismoa izan zela. Izan ere, aspaldikoz bazen garaia gizonak nagusi diren futbol estadio horietan sikiera mugakide ditugun Nafarrak. Ez dezagun ahaztu, Gipuzkoak, Arabezkean, Nafarra... Aizue, hemen bihotzean gaudela, onerako eta txarrerako, eta zeinen ondo, anuetan esate baterako, halako festa zegoelako, osasunaren alde. Kostatzetzaien pixka bat gehiago atletikoei, baina Twitterren halako mezu xume bat publiko egin zuten, eta baita Errealak ere. Eusko Alderdi Jeltzaleari ez zaio oso ondo etorri, besteak beste Nafarroa ez delako momentu honetan baratza erraz bat, eta horri irabazteko guztiak Euskal Herria Bilduk dituelako besteak beste. Beraz, hor bat zegoen halako joko interesgarri bat, baina nik uste, kasu honetan, selekzionatzaile, entrenatzaile, Euskal Errepubliken danadalako horretan, Jago Arrasatek paper bat jokatu behar duela, edo lehendakari, niri igual zait. Gauzak ondo egiten dituenak, ondo egin ditzala, ez zaio besterik eskatzen agintean dagoen horri ez da. Esan genezake, jagobinoak garela, ba, zergatik ez? Ojo, cuidao. Zergatik ez? Ojo, cuidao, gustatu zaiola. Etxean, traola, jagobinoak, ba, zergatik ez? Garbi dagoena da, aro berri batenan gaudela, gauzak bestera batera egiten hasiko direla, eta argi, Errepublika garaiekin geroz eta antza gehiago daukagula, batez ere Euskal Herriari dagokionean, beraz. Lehengoan uste dut Deustuko Unibertsitateak zioela, 2 punto, eta Deustuk esaten badu, eta honekin bukatzen dut garrantzitsua da, garai berria datoz, aldaketa sakonak datoz, eta aukera aprobetxatzen jakitean datza gakoak. Jagobinoak. Hor txutzeko dugu, jagobinoak. Mai berretan miren hola. Jagobino? Ni ez. Beno. Ni ez. Berdin, argi dago, no da? Nik ez dut veneratuko munduko jatorrena izan da ere gizon bat hori da, nire. Nik ere, Jagobino baino Arrasatekoak eta Alba da Maritxuka joi. Bueno, hor bat zegoen ez, Fektori Andrea, eta bestela Amaia Dierrak izan duenean banik ez, da, tromparena ezakit, Malkoak, pan. Bueno, en fin, aurrera jarraituko dugula, sorionekok, hor bintzat bat egin genuen, Euskaldun guztiak, hori bai aurkekintza. Jagobak ere bai. Jagobak ere abestu zuen, bai, en fin, Jagobista, hortxe, bideoklipa, sorionekoa, gu. Ez alda raroa zorionik gabe, Nafarroa! Pasa boligrafoa! Tori, hortxe, oso ondo, bai, ez ere iritsi. zu pasetan ez dinen fina, eskerrik asko mire. Bai, baina ezintuan gurutzatu nahi. Konturatzen zerate saioaren amaierara iristen ari gara, hau ja berotzen ari da, Belarri Bero baiekin hasten gara eta amaitu ja berotzen, bideoklip pixka geixio, ikusi nahi. Balda Euskal Herrien ekimen bat, soilik bat, porrotx agertzen ez dana, hoi da ikeragarria, porrotx, osea, zu baizala forever. Nik uste Jagobak irabaziko diola, laster. Jagoba, mesedez, idatzi zer? Zekine zure fan amorratuena bihurtu da, eta kaso etzenekien. Ez nuen esan nahi Bittor Alkizaren fan amorratuan ez, aitortuko ez, bai. Txikitatik. Bueno, kronika rosan sartuko gara eta ez nahi sartuko hor. Zer gazte, ikusi nun Bittor Alkiza eta guapo. Hori da gazte, Bukatuko dugu. Ekainaren 10ean zorioneko hortxe. Izugarrizko kanta polita, bere koreografia eta guzti, eta orain ja dena prestatzen ari gara ekainaren 10eko mobilizaziorako. Beno, eta garrantzitsua ekainaren 10ean mobilizazioa jarraitzen dugu parrez, Bittor Alkiza ikeragarri, gazte ikusi genuela. Profesional.
ikusi zen duten Bittor Alkiza berdin du. Ni igual nintzen existitzen. Baino barkatu, gu existitze ginenean, okerro zeon, orain zu existitze zarenean, baino beraz, hortxe uzen dut. En fin, ekainaren 10 zorionekoak, ekimena garrantzitsua, polita, bateragarria, orain esaten dugun naziogintza hortan, ez da, dena bateratzea, ze garrantzia duen. Bai, lehen esaten nuen, herria emozioa mugitzen dute, eta emozioak eragite dituzten gauzak sortu behar dira zutik eta bizirik iraungo badugu, beraz, ongi etorriak horrelako ekimenak. Ja lo creo. Hau da, 6 hilabetetan Zorioneko eskuak dakan 3. kanta. Honetan bai, beste zerbaitekin akonpainatuta ez, beste diskurso batekin, beste egitarau batekin, edo beste proposito batekin, izan da dira bultzada. Edukiz bete dezagun, ez eskuan bakarrik geratu baizik eta edukiz bete dezagun, hauxe egun handirakoa. Egun itzela, mobilizazio jai girokoa izanen da eta gonbidatu nahi dugu jende guztia. Euskara, ez da? Euskara erdigunean, euskara ardatz hori da pixkat Maiderrek esaten zuen aritik ere, ez da? Ez eskua bakarrikan. Baizik eta horrek dakarren guztia. Beno, amaitzaldera egin behar dugu. Agur neskak hitz egin dugu, pixkatxo bat. Amaiera benetan izan da analisis sakonena. Hunkigarria. Bittor Alkiza oso gazte dagoela. Egia da. Gonbidatu. Ez esango liguke, baina saiatzarren, Ez esango liguke? Jago eta Bittor. Eta Bittor ekarriko ditugu? Akabo. Eta nik kapitainarekin, ni Maria Intxausteekin geratzen naiz. Hori egia, ni ere bai, geratu naiteken ni ere, zuek ere bai, ez? Bai, ez da dena Mariarekin. Nola egin duzulen, kapitaina? Kapitaina, nire kapitaina. Ai, ze pelipolita, nahi gustatzen zait, roxa xamarratera naiz. Bueno, neskak, mila esker etortzeatikan, Maider, miren. Zurire bai. Ekine. Apa Bittor, eta Jagoba, eta Jagobinoak. Bueno, venga, bukatu dugula. Ondo izan musika pixkatekin ere amaituko dugu. Venga! Aio! Zorionekoa, nahi nuke esku bat, zorionekoa, nahi